Zazpigarren ekitaldia zuen aurtengo 100.000 ultratraiak, gure inguruan egiten den probarik luze eta gogorrenak. Gizonezkoetan bi favorito denen gainetik, Imanol Aleson 3 gaiendutakoa eta Javi Dominguez 2 aldiz garaile Beasaingo helmugan. Pues este año Iaz ez nuen parte hartzerik izan eta aurten oso motibatuta nator. Lasterketa honek oso oroitzapen onak dakartzkit. Tan buenos recuerdos me trae. Beste urte bat emez, urte bat gehiago, baina gustu datorria eta ondo bateatzean. Ni neure burua ez da favorito ikusten, ni azkenin urtero bezala neure 24 orduko lan bateak etortzen naiz eta asmo horrekin nator. Ondo sentitzen naiz, oain, geho ze gertatuan, ez da hoja gehiago. Irudiotan duzuen Silvia Tregeros 2014an gaiendutakoa 100.000-en kezkati zen proba hasi aurretik. Orain dela 3 aste jauzi nintzen, apurtu nintzen edo fisura bat egin nuen saiesan, orduan egonaz geldirik, hasi naiz berriro martxa hartzen eta gaur etorri naiz hori bukatzeko asmokin. 331 parte hartzaile izan ziren Beasaingo irtera puntuan. Lehenengo ondo bidean, 24 ordu azpitik Mikel Baldibilso probako zuzendariaren ustetan. Daukaten gogoaren araberan uste izaten dela, baina ni uste lagunduko dula, naiz eta zona batzutan lokatzagon, egualdiare uste jende horrentzako ere lagun izango dela. Orduan, 24 orduan azpitik espero ditut hemenik izatea. Gehienentzat amaitze hutsa bada nahikoa garaipen eta horretarako korrikalariek 58 orduko epea izaten dute. Lehendabiziko aldapa Beasainen bertan Usurbeko igoera izaten dute korrikalariek, hasi bezen pronto, hankazainak berotzen hasteko. Eta bero-bero irten zena ziztu bizian irudiotan duzuen Javi Dominguez Gasteiztarra. Bere erritmoa hartu zuen hasieratik eta korrikalari guztien aurretik aritu zen lasterketa osoan. Usurbeko gailurrean 2. postuan zetorren, 3 aldiz 100.000 ultratrail proba gogorra irabazi duen Imanol Aleson azkoitiarra. Iaz bera gaiendu zen, baina iaz etzen Javi Dominguez irtera puntuan izan lesionatuta eta aurten bien arteko borroka espero zen. Emakumezkoen artean, hasieratik egurrean irten zen Eua Maier poloniarra eta atzerago lasaiago hartuaz. 100.000 proba irudiotan duzuen Silvia Tregeros abadinarra. Mandubian lasterketako 10. kilometroan berean jarraitzen zuen Javi Dominguez Gasteiztarrak. Estas carreras tan largas siempre las afronto de la misma forma, voy a mi ritmo. Hain lasterketa luzea izaki, bestei begira baino gehiago nire ritmoa hartu eta nire sentsazioi egiten diet kasu. En el que me encuentro cómodo y hasta el final. Mandubian lasterketako 10. kilometroan 3 minutu pasatxora 2. postuan Imanol Aleson eta berari jarraika Unai Bengoa eta Josu Ballesteros. Ondoren, zeresana emango zuten Jon Aizpuru Beasaindarra eta Adur Mendizabal Zaldibiarra ere poliki-poliki lehendabiziko 10 postuen buelta horretan. 100.000 proba luzea da eta bakoitza jartzen du bere tokian. Espero eta urten ondo amaitzea. Denbora igualtzaio, ondo amaitzea. Inguruko jendea dana eta, motibota. Emakumezkoetan Eua Maierrek egurrean jarraitzen zuen. Mandubian 6 minutu ateratzen zizkion 2. postuan zetorren Silvia Tregerosi. 100.000 baina proba luzea da 168 kilometro eta 11.000 metroko gorantzako desnibelarekin. Ondo jan, ondo edan eta indarrak neurtzea ezinbestekoa da ondoren potxez egiteko. Mandubiatik, Zumarragak, Orla, Madarixa, Azpeitia, Zelatun, Tolosa eta Amezketa pasa ostean, oraindik argitzeke zela han agertu zen ilunpean Javi Dominguez Gasteiztarra. Erritmo ikaragarria zeraman 2013an Imanol Alesonek errekorra egin zuen urtean ezarritako marka guztiak hautsiz.
Cuando hemos llegado al Txindoki, ¿no? Txindokiko egun sentia ikaragarria izan da. Horrela sekula ez dut ikusi, bertan gelditzeko gogoa ematen zuen. O sea, nunca lo había visto así, era espectacular. Jende mordoa zegoen kanpin dendetan eta inbidia pasatu dut. Zeharraio egiten dut nik korrika, pentsatu dut. ¿Qué hago yo corriendo? Ordu bete pasatxora Imanol Aleson Azkoitiarra eta Jon Aizpuru Beasaindarra. Elkarri lagunduz, kilometro mordoska egin zituzten batera. Nire ustez karrera hauetan importantea da hasieran kolokatzea eta gero taldetxoa bilatzea. Taldetxo horrekin aurrea egin eta kilometrok aurrea egin, da gero zure indarra ikusten minuzu ondo darela, pixka jo. Gaur kasualia Imanolekin kilometro desinte egin ditut, eta Imanol batekin ezin zu jolastu, behakin junbarra da, beha giro aldiz irabazi hemen, da gaur zorionez behakatik asko ikasiet. Azkenen behak markatzen zuen ritmoa eta ez dakiz zer, da lasa egun behar da, eta egizan asko ikasiet, behakatik. Txalaparta soinuen laguntzarekin lehen 100 kilometroak gaindituta egun berri bati aurre egiteko prest ziren korrikalariak. Kilometroek aurrera egin ala 100.000 ultratraiak bere galbaea pasatzen du, eta batzuek erretiratu eta beste batzuek nabarmen jaisten dute erritmoa. Erritmo ikaragarriari eusten ari zena Eua Maier poloniarra zen, azken kontrol puntuan amezketakoan ia 20 minutuko tarte ateratzen zion bigarren postuan zetorren Silvia Triguerosi. Abadinoko korrikalariarentzat 2014ko garaipenaren ostean, bigarren parte hartzea zen 100.000 proban, berarentzat ezpeirik gabe, lasterketa berezia. Ez, bigarren aldiz, orain dela 2 urte, eta niretzat lasterketarik onena. Antolakuntzagatik, giroagatik, lekua, etxean, niretzat onena izan da. Etxe garaten ikaragarrizko sustoa eraman zuen Javi Dominguezek, Gasteiztarra galdu egin zen eta beste bide batetik iritsi zen azkenean kontrol puntura. Errekorari agur esan behar izan zion halabeharrez. Yo soy muy despistado, me pierdo en todos los lados y momentos que no Oso despistatua naiz eta ez ditut seinaleak ikusi. Beste bide bat hartu dut eta kamioien zarata entzuten nuen eta banekien etxe garate bertan zegoela. Gaizki hartutako erabaki mordoa hartu ditut, bata bestearen atzetik, eta lekutan bukatu dut. Etxegarate y al final ha sido un cúmulo de decisiones malas y he terminado a tomar por saco, he terminado. Antolatzaileen arabera, 33 minutu inguru galdu ditut. Galduta aritzeak bai fisiko zein mentalki asko nekatzen du. Kilometro bat gehiago egiteak ere min egiten du eta pentsa, nik 8 kilometro gehiago egin ditut. Psíquicamente, ¿no? Porque solo hacer 1 kilómetro de más ya te mina. Pues yo creo que habré hecho 8 más. Gainera lehenengo zoazela ikusi eta atzekoek tarteak kentzen dituztela ikustea eta batez ere errekorrak ies egiteak amorrarazi nau. Yo estaba motivado pues para buscar un poco bajar el récord, ¿no? de la prueba y ya después de esto he visto que era casi imposible. Hotzaurten sendo jarraitzen zuen Dominguezek etxegarateko ezbeharra ahaztuta. Garaipenak ez zion ihes egingo, baina bai errekorra lortzeko aukerak. Eta horretarako moduko markak ezartzen ari zen ordurarte. Galdu horreko azken kontrol puntuan esaterako Lizarrustin 2013an Alesonek errekorra ezarri zuen urtean baino 37 minutu gutxiago baitzeramatzan. Proba kutxuna da 100.000 Javirentzat. Desde la primera vez que participé, ¿no? que gané. Parte hartu nuen lehen aldian, espero gabe irabazi egin nuen, eta horrek asko motibatu ninduen. Lasterketa bera, antolakuntza, ibilbidea niretzat oso berezia da. Por todo eso y más, pues sí que es especial para mí. Hain proba luzean garrantzitsua da helburu txikiak jartzea eta horrelaxe egiten du Javi Dominguezek ere. Lehen mugarria azkarate izaten da berarentzat.
Para mí uno de los puntos... Niretzat tokirik berezienetakoa azkaratekoa da. Elgoibarren egiten dute lan eta han lagun mordoa dut. Niretzat lehen mugarria da eta bertara lehen postuan eta aurpegi onarekin iristea gustatzen zait. Una vez que ya paso de ahí ya me puedo relajar, ¿no? Aizkorri ere toki kutxunetakoa du aurten Zegama aizkorrin ere igaro zen bertatik eta ondoren helmugan 37. postuan iritsi zen. Berriki Labaredoko Ultran podiumaren azken koska zapaldu du eta hurrengo hitzordua munduko txapelketa. Pues en 2 semanas... Bi aste barru, Buff Epic Trail 100 kilometroko lasterketa jokatzen da Aigüestortes inguruan. Munduko txapelketa da eta Euskal Selekzioarekin noa bertara, Imanol Aleson eta Jokin Garai taldekide ditudala. Imanol también y Jokin Garai que también está corriendo aquí. Y bueno, pues es la siguiente. Y al otro lado, has bajado al otro arriba. Javi Dominguez ziztu bizian Urbialdera, bien bitartean bere aurkariak ordubete pasatxora zetozen. Otzaurte, San Adrian eta Aizkorri inguruan, 2. postuan, Jon Aizpuru beasaindarra. Javi makina da. Osea, lehen urten lesionota dute honin nio. Kriston indartxu bueltatua, da esan dago beste maila baten. Eta bueno, bea hortzi joan, da gero jende normalagoa horri bilegia saltxan, baina kompetizioa ez da hasten ja bukaera arte, azkenen jendea lasa egutea. Horrelako proba luzei aurre egiteko korrikalari bakoitzak bere modua izaten du prestaketa lanak egiterakoan. Ona Jon Aizpururen sekretua. Batzuk esaten du asko konpetitu behar dela, beste batzuk asko entrenatu behar dela, da ni aurten kontrakoa. Gutxi konpetitu da, konpetitu detenen, ni uste ondo konpetitu detela. Eta mendik aurrera zer hon? Ze planteamentu? Mendik aurrera? Ja, ni uste bukatuta da, hola. Asko nekatzen du honek, Azkenen ni hasi nintzen urtarriak 10, o 12 nola. Eta egunero entrenatzeak azkenen nekatu itxu, eta zaindu inbarra etxekok eta neskakin da lagunek, eta azkenen askotan lagunek poteatzen da ni, ez? Ni usurbe goren korrika. Larri. Larri? Bai. Venga, podiuna besta txarra eta. Hanka azpidanak babaz, erreta eta ezin jetxi. Sufritzen ari zen Imanol Aleson azkoitiarra, Otzaurten 3. postuan ikusi genuen, baina azken txanpa luze egin zitzaion eta 7. postuarekin konformatu behar izan zuen. Imanolen atzetik Adur Mendizabal eta Josu Ballesteros. Ni naiz oso kompetidore naiz, horretik ditut 1.000, ez dalako kompetizio hutsa, abentura badalako. Eta ordu, aurreneko erdia eta gehi hori egiten dut, beti kataka eta horreko jende hauek, oso jende alaia da, beharke pasatzen daiarekin, da gero jazten zea pixka bat, bukaera aldea ja kompetitzen sartzen, eta bestela oso luzeen guztate. Hasieratik kompetitzen jute hori, agobiatu egiten dit. Adur Mendizabalek Imanol Aleson gainditu egin zuen Aizkorriko aldapa pikoan. Poliki atzetik aurreraka eginaz, lasterketa bikaina egin zuen Zaldibiarrak. Imanol Aleson berriz jota zetorren, 3 aldiz irabazi du 100.000 proba, baina aurten beste agian sekula ere ez zuen sufrituko. Aizkorriko gailurrean, 5. postuan Josu Ballesteros eta 6. zetorren berriz Aitor Otamendi Oñatiarra. Guztiek ere benetan lan ederra egin zuten 100.000 proban. Otzaurte inguruan Amaier Poloniarra poliki indarrak aituz eta erritmoari ezin eutsi.
Dagoeneko etzen korrika egiteko gauza. Azken kontrol puntuan Etxegaraten lasterketako 130. kilometroan 44 minutu ateratzen zizkion Silvia Triguerosi, baina ikusten zen poloniarra etzi joala ondo, eta aizkorrin bera amor eman eta erretiratu egin zen. 100.000 ultratraiak ez du barkatzen eta hasieran gehiegi estutu ezkero, gero garesti ordaintzen da. Horixe gertatu zitzaion Ewa Mayer poloniarrari. Silvia Triguerosek berriz askoz hobeto neurtu zituen indarrak. Eskarmentu handia pilatu du azken urteetan abadinarrak. 3 handiak, Goierriko 2 handiak, Espainiako ultratrail txapelketa, Montblanceko 4. postua, edo 100.000en bertan duela 2 urte lortutako garaipenak zaildu egin du korrikalari gisa. Lasai hartu zuen, jakinarren Ewa Mayer aurretik zela, eta azkenean esperientziak eta erresistentziak eman zion garaipena. Senarra eta semeak ere aldamenean izan zituen une oro Silvia Triguerosek. Eta dagoeneko Beasaingo kaleetan, hortxe duzue Javi Dominguez, bere 3. garaipena 100.000 ultratrailean. 23 ordu, 22 minutu eta 17 segundoan gelditu zuen kronoa. Hortxe duzue Javi Dominguez, 100.000 ultratraileko irabazlea, benetan pozarren. Egia esan, egiten dugunak ez dauka zentzurik. Baina bizitzan beste gauza zentzu gabe mordoa ere egiten dugu. Mendian korrika 168 kilometro egitea, denari alde positiboa aurkitzean datzagakoa. Ordu bete eta 4 minutura iritsi zen azkenean 2. postuan Adur Mendizabal Zaldibiarra. Azkenean lortu du hainbeste desiratutako podiuma. Horren atzetik edizten, 3 urte, podium bat edo hortxe, eta gaur inoiz baino hobeto entrenatuta, eta orduan, suertatu da hoxe, eta eharki. Datorren urterako garaipena eskatu behar? Datorren urteen, ez dakit hemenengo behar. Ostia. Nire gustatzen bizi ona, Hainbeste entrenatu gabe Eta podiumeko azken koska Jon Aizpuru Beasaindarrarentzat, Arro herritarren aurrean. Motel. Azkenen herriko izan da, kalen sartu nahi zenen, danak txaloka eta nahiz eta ezautu biztazo, dana postei azkenen herriko bat ikustea aurren. Lehen urteko emaitza mejoratzeare, nun espero, lehen urten 11. ninun, baina nahi nun hobeto bukatuz, bukatu nun gaizki, txuri da, eta horten nahi nun hobeto egin. Hortako entrenamendu majo eta azkenen emaitzak horri guztia. Guain, ez da esango ian ez dela gehi etorriko, ze hori gezurrea, baina guain deskansatu imar da, indarra behizek rekuperau. Eta emakumezkoen garaipena azkenean Silvia Triguerosentzat, 29 ordu, 45 minutu eta 8 segundoko denbora. 2014an irabazi zuenean baino ia ordu bete gehiago. 2. postuan Severin Dualde sailkatu zen, ia 5 ordu terdira, eta 3. postua berriz Agurtzane Agiarrorentzat.